Kon, ekarri mesedez beste katiuska pare bat. Zenbaki bat handiagoa, eh? Hauek berehala txiki geratuko zaizkit eta. Hara, Ane, ez naiz konturatu ere egin nire ondoan zinela. Baina buiaka entzun zaitudanean, berehala konturatu naiz gure gelako Ane pirata builosa zinela. Nik katiuska berriak behar ditut, eta zuk, Ander? Nik etxeko zapatilak behar ditut aitaren etxe berrian edukitzeko. Aitaren etxe berria? Ez dut ulertzen. Nire gurasoak banandu egin dira, eta orain ama etxe batean bizi da eta aita beste etxe batean. Ui, eta zu? Non bizi zara? Batzuetan aitarekin eta besteetan amarekin. Orain bi etxe dauzkat. Tira, horrela entzunda ez dirudi txarra. Zu pozik zaude? Baietz uste dut. Gure bizitza berri honetara ohitzen ari gara, ama, aita eta hirurok. Eta zer gertatu da? Zure aita eta ama haserretu egin al dira? Ez nuke horrela esango. Konturatu dira dagoeneko ez daukatela elkarrekin bizitzeko gogorik, eta pentsatu dute bakoitza bere aldetik biziz gero zoriontsuagoak izango direla. Eta zu ados al zaude? Hasieran asko haserretu nintzen. Ez nuen ezer ulertzen, baina orain konturatu naiz egia dela. Bananduta daudenetik zoriontsuagoak direla biak. Eta hori da garrantzitsuena, ezta? Bai, noski. Gainera, beti izango dira zure aita eta ama, elkarrekin egon edo bananduta. Bai, egia da. Hasieran galdu samar ikusten nituen, baina nire laguntzarekin lasaiago daude orain. Aizu, mutiko, eta zertan lagundu diezu ba zure aitari eta amari? Hain jakintsu al zara ba? Tira, gauza asko erakutsi dizkiet. Nire mina ez dela opariekin sendatzen. Bazterrean ez nautela utziko jakin behar dudala. Beren arteko arazoak ezin ditudala nik konpondu, beraiek baizik. Senar-emazte bezala ondo moldatu ez badira ere, guraso bikainak izan daitezkeela. Bai jakintsua zarela, Ander. Tira, orain bi etxe dituzunez, bietara gonbidatu beharko nauzu zurekin jolastera, ezta?